Gorbeiako Parke Naturalean hasiko dugu gaur gure saioa, Arabako Isurialdetik. Sarriako parketxea bisitatu dugu marrualdiaz hitz egiteko. Jait batean ezkutatuta, oreinek estaltze garaian eskaintzen duten ikuskizunaz gozatu dugu. Albistegian, Idiazabal egunaren berri emango dizuegu. Iruñako zitadelan izan zen. Amaitzeko, Arabako mahats bilketari buruz hitz egingo dizuegu. Urte korapilatsu baten fruitua biltzen ari dira Arabako txakolina eta Arabako Errioxa jatorri izenak. Irailean zehar, ingurune naturalak eta faunak eskaintzen duten unerik ikusgarrienetako bat ikus dezakegu Euskadiko parke naturaletan. Oreinak marruka. Hauxi eta Jonathan baso parketako teknikariak dira eta Sarriako parketxean marrualdiaren esanahia zein den kontatu digute. Zentro honetatik kontrolatzen da Gorbeiako jarduera guztia, hezkuntza eta sentsibilizazio zentro gisa ere balio du, batez ere, gazteentzat eta ikasleentzat. Aurten marrualdirako jait batzuk jarri dituzte oreinak marruka fotografiatzeko. Jaidak argazkigintza eta bideogintzan aritzeko eskutalekuak dira, egurrezko estruktura batekin eginda daude eta haien funtzioa edo haien helburua da bertan dauden pertsonak ahalik eta eskutuen mantentzea eta ez nabaritzea haien presentzia inguruko faunaren inguruan. Gorbeian 5 jait jarri dira. Behatoki gisa balio izateaz gain, garai honetan aplikatzen diren neurri murriztaileak betetzeko ere balio dute instalazio hauek. Oreinak, lasai egon daitezen. Batez ere, bideratuta daude argazkigintza eta bideogintzan modu profesionalean aritzen diren pertsonentzat, eta horretarako, haiek baimena eskatzen digute Foru Aldundiari, eta zozketa bidez erabakitzen da edo zehazten da ze jaidetara doan bakoitza. Jaide hauek foru agindu baten barnean zehaztuta daude neurri baten modura, baina foru agindu honetan beste hainbat murrizketa zehazten dira, adibidez erabilera publikoari eta motordun ibilgailuen sarrerari ere muga jartzen zaizkio, batez ere parkean lasaitasuna mantendu ahal izateko eta oreinen marrualdia modu egokian gauzatu ahal izateko. Parkearen egoera ona lagungarria da oreinen populazioari egonkor eusteko. 600 oreinen bat daude erroldatuta. Urtero ikerketa bat egiten dugu Arabako Isurialdean, oreinaren populazioa ondo mantentzen den ikusi ahal izateko, eta azkeneko urteetan ikusi dugula beranzko joera daukala populazioak, baina beranzko hau edo balio hauek normala denaren barnean mantentzen dira oraindik, aurten ikusiko dugu zer gertatuko den. Populazioaren kontrolarako zenso hau hartzen da kontuan, eta nekazal departamentuak harrapaketak egiteko edo iza egiteko kupoak zehazten ditu, zehazteko oreinen artean zenbat eme eta zenbat ar kapturatu aldiren eta populazioak modu naturalean ahalik eta hobeto mantendu daitezen. Oreinek animalia askorekin partekatzen dute espazio hau. Gorbeiak hainbat habitat ezberdin ditu. Horien barnean espezie ugari bizi dira. Oso ezaguna den marrualdiko protagonista oreina, basoetan ibiltzen da eta txillardietan, okil beltza ere pagadietan topatu dezakegu, rosalia alpina oso berezia den edo deigarria den ornogabea, eta bestelako anfibioak, arrabioak, uandreak, horiek batez ere urmaeletan edo beste espezie batzuk ere errekastoetan topatu ditzakegu. Hauxik eta Jonathanek marrualdiaren esanahia azaldu digute.
Arrek emeak estaltzeko garaia da, eta arren marrumek parke osoa durundarazten dute. Ikuskizun ederra da, gainera, perretxiko denboraldiaren hasiera ere bada. Marrualdia, oreinek egiten duten orroak markatzen du, baina guk ere epe bati jartzen diogu izena marrualdi modura, irailaren hasieratik urriaren hasierara arte, gutxi gorabeherako hilabete bat irauten du. Normalean ikusten ditugunak irudietan, 6 eta 12 urteko orein arrak izaten dira, horiek izaten dira orro egiten dutenak eta, igual momenturen batean inkluso borrokak egiten dituztenak haien artean, baina, oso garrantzitsuak dira kasu honetan emeak ere bai. Hemen araldia oso motza da, ordu batzuk baino ez ditu irauten, igual egun bat gehienez, eta gero 18 egunetan behin berriro ere sartzen dira araldian. Orduan, epe oso labur horretan, oreinarrak saiatu behar dira eme horiek estaltzen eta ugaltzeko. Parke naturalak eremu handia hartzen du, baina lekurik emblematikoena gailurra eta gurutzea dira. Gorbeiako Parke Naturalak bere osotasunean 20.000 hektareako azalera du, eta horietako 12.000 hektarea Arabako isurialdean daude, eta ondorengoa edo beste 8.000 Bizkaiko aldean. Punturik garaiena Gorbeiako mendi ospetsua da, 1482 metro dituena. Abeltzainen, artzainen eta abeltzaintza estentxiboaren rola oraindik ere funtsezkoa da parkearen kontserbaziorako. Eurak dira euren lanarekin espazio zoragarri hau diseinatu dutenak. Azkenean, antzinako erabilera horiek edo antzinatik datozen erabilera horiei garrantzia handia ematen diogu, izan ere abeltzantza estentsiboak adibidez, goimendietako larreak mantentzen laguntzen digute, eta elkarlanean ibiltzen gara haiekin, ahalik eta errestasun gehien jartzeko, eta haiek ere laguntzen gaituztelako kontserbazioan, beraz, gure apoioa izatea garrantzitsua dela uste dugu, bai. Murgiatik autoz iris daitekeen punturaino eraman gaitu Peio basozainak. Ordubeteko bidea da. 3 ordu laurdenez oinez ibili ondoren, 3 jaidoiek dauden inguru zoragarrira iritsi gara. Marioren eta Ramonen argazki taldeak gurekin datoz. Augur naturekoak dira. Eurak arduratu ziren jaidak diseinatzeaz, kokatzeaz eta orientatzeaz. Mario eta Ramon prestatzen hasi dira norbere etxolara sartzeko. Barrura sartu eta gero eta ozenagoak diren marrualdien eszenak fotografiatzeko prestatu dira. Une giltzarriak, egunsentia eta ilunabarra dira. Beraz, 3 orduz egon behar da geldi eta isilik jaidean. Gela txikia da, erosoa eta objektiboak ateratzeko bizulo dituen sare bat dauka. Gurutze itzelaren azpian gaude beti. Paisaia benetan ikusgarria da. Marruen soinua gero eta hurbilago entzuten da, eta ale batzuk ikusten hasi gara. Oreinak eremu osoa okupatzen hasi dira, haien presentzia eta marruak zirraragarriak dira. Pixkanaka, argia itzaltzen doa, baita marru hotsak ere. Marrualdia amaitzeko egun gutxi falta dira, eta guk benetako ikuskizun honetaz gozatzeko pribilegioa izan dugu. Irailean beste marrualdi bat izango da Gorbeiako Parke Naturalean.
Irailaren 26an Idiazabal Gazta jatorri izenaren urteko batzarra egin zen. Gainera, 3. edizio honetan Idiazabal eguna ere antolatu zuten. Ekitaldia Iruñako zitadela beti zoragarrian izan zen. Urteko batzarra ateak itxita egin ostean, kafearen eta mokaduen ordua heldu zen egun zinez eder batean. Ekitaldian Jose Mari Ustarroz omendu zuten. Kontseilu arautzailearen agintean ia 20 urte egon ondoren, Jose Marik ezina ahaztu izango dugun oroitza utzi digu. David Fernández Foru Aldundikoak bere lurraldean eta Euskadi osoan ardilatzek duten garrantzia azpimarratu zuen. Idiazabal gure herriaren ikurretako bat da. Gainera, Arabako gaztandegiak beti nabarmentzen dira lehiaketetan. Hori, kalitatearen sinonimoa da. Eta horrek esan nahi du, ardilatzen sektorea garrantzitsua dela gure lurraldean. Eta babestu egin behar dugula, ardiak paisaiaren zaintzaile handiak baitira. Uda honetan, inoiz baino argiago geratu da, abeltzaintza estentxiboaren garrantzia. Eta Euskadin eredu estentxibo nagusi bat baldin badago, eredu hori ardilatzen sektorea eta Idiazabal produkzioa da. Felix Ajuria kontseilu arautzailekoak jardunaldia hitz zigun. Bai, 3. aldia, Idiazabal eguna egiten duguna, eta Idiazabal egunarekin batera, Idiazabal jatorri izendapeneko urteko asamblea da. Eta alde horretatik pozgarria da, lehenengo asamblean zen hainbeste hartzai eta zen hainbeste gaztategiko ordezkaririk etorri, igaz salto handi bat eman genuen, 57 akreditazioarekin, eta aurten beste urratz bat eman dugu, eta gaur 58 akreditazio egon dira, jente gehiago egon da, Ustiategi eta Gaztategi askotatik 2-3 pertsona etorri direlako, eta hori da pozgarriena, jenteak Idiazabal berea senditzea eta parte hartu nahi izatea bai asamblean bai Idiazabal egunean. Nekazaritza Ministerioak, Nafarroako gobernuak eta Iruñeko udalak bidalitako ordezkaritza zabalaren aurrean, hasiera eman zieten hitzaldiei eta mahai inguruei. Jakina, Idiazabal mundua izan zuten denek ardatz. Arabako upategiak mahatsabiltzen hasi dira hurrengo uztako ardoak egiteko. Amurrion, Artomañan, izen bereko upategia bisitatu dugu. Jose Antonio Merino, Arabako txakolina jatorri izenaren gerentea, eta Mariano Álava, Artomaña upategikoa, mahatxik gabeko lursail ikusgarri batean pasieran dabiltza. Artomañak ia 30 hektarea lantzen ditu. Lursail hau lorategi bat balitz bezala zaintzen dute. Upategia inguru zoragarri batean dago. Bertatik, Garobel mendizerra Txarlazora begira eta Antiguako Ama Birjina 900 metrotik gora ikus daitezke. Jose Antoniok azaldu digunez, urte zaila izan da Arabako txakolina jatorri izenerako. Halere, aurreko 2 kanpainak baino askoz hobea izan da. Bueno, el invierno fue... Negua aurrekoa baino hobea izan zen. Hotza egin zuen eta euria izan genuen. Udaberria suabe sartu zen eta poztu egin ginen. Euria egin baitzuen, baina ekaitzik, harririk eta izozterik gabe. Gero uda oso ondo hasi zen. Bero handiarekin eta poztu egin ginen. Udaberri suabe baten ondoren, uda gogor heldu baitzen. Baina irailean egoera asko aldatu zen. Euria hasi zuen eta horrek ezkintuen poztu. Nos ha molestado un poquito. Mahastizainen lan nonari esker eta upategietako aukeraketari esker, ardogileak kalitate handiko mahatsa eskuratzen ari dira. Bueno, va a ser mejor año que el pasado. Iazko urtea txarra izan zen. Baina ditudan datuekin, badirudi urte hau hobea izango dela. Aurten neurri zekoitziko dugula uste dut. Kantitate aldetik ondo egon daiteke. Eta beraz, aurreko 2 kanpainetan bertan bera utzi behar izan genituen merkaturatze eremuak berreskuratu ditzakegu. Kalitatea ona da,
mahatsa arretandiz aukeratzen baita. Arazoak dituzten lursailak badakigu zeintzuk diren, eta ekoizle hoiek jakinaren gainean daude. Upategira iristen den mahatsa berrikusi eta aukeratu egiten da. Mahats txarra atzera botatzen da, ardo on batekin egin nahi duzun lana ondatzen dizulako. Hacer con un vino de calidad. Arabako Errioxa mahats bilketan murgilduta dago. Samaniegon Bello Berganzo upategia bisitatu dugu. Bertan, Angelak, 3. belaunaldiak, 5 urte daramatza aitarekin eta osabaizebekin lanean. Upategitik hurbil dagoen lursail batean, Angelak Bello Berganzoren historia kontatu digu. Esta bodega es un proyecto... Familia upategi hau aitona amonek jarri zuten martxan. Marino Bello eta Isabel Berganzok. 2 hektarea mahastirekin hasi ziren, eta familia ugaritu ala mahasti gehiago erosten eta landatzen hasi ziren. Gure aitona inguruko txertatzaileetako bat baitzen. 1988an upategi berria eraikitzea erabaki zuten. Eta 6 betatik 3 familia proiektuarekin jarraitzea erabaki zuten, 2. belaunaldi gisa. Eta 3. belaunaldi gisa ni nago. Una servidora. Eguraldiaren ikuspuntutik urte zaila izan da Arabako Errioxan. Bello Berganzon mildiuari aurrea hartu diote prebentzio tratamenduekin. Horri esker, mahatxona sartuko dute upategian. Bueno, el año ha sido un poco duro. Urtea gogor xamarra izan da. Arabako Errioxa osoan mildiua jasan baitugu. Aurtengo urtea oso euritsua izan da, eta ezetasun handia dagoenean gaixotasun hau erraz zabaltzen da. Gu nahiko zuhurrak izan ginen eta tratamendu batzuekin hasi ginen mildiuari aurka egiten, ostoetan agertu baino lehen. Beraz, guk usta salbatu dugu, baina beste upategi batzuetan eragin handiagoa izan du. Hay otras bodegas que les ha afectado más. 40 hektarea lantzen dute eta merkatuko joeragatik biura eta malbasia erabiltzen hasi dira barietate zuriak sustatzeko. Hori bai, tempranilloa da gehien erabiltzen duten barietatea. Bello Berganzon mahatsa jasotzeko prest dago dena. Tobera, prentsa eta tangak prest egon arren, Angela ohartu da mahatsari pixka bat falta zaiola erabat heldu arte. Beraz, egun batzuk itxarotea erabaki dute. Es una viña de 27... 27 urteko mahastia da. Ikusten dugunez, mahatsalea mordotik bereiztean, oraindik kostatzen zaio. Horrek esan nahi du mahatsa oraindik ez dagoela helduta. Significa que la uva aún no está madura. Eta irekiz gero, pipita oraindik berde dagoela ikusten dugu. Honena litzateke pipitak marroi egotea. Gainera, probatzean garratz dagoela ohartzen gara. Está duro. Patxa gogor dago, beraz, hemen, Bello Berganzon behintzat, 10 bat egun itxarongo dugu ardo beltzarekin hasi aurretik. Bodegas Bello Berganzo vamos a esperar. Tentsio handiko egunak dira mahastizain eta ardogileentzat. Urtean lursailean egindako lana ondatu egin daiteke zorigaiztoko eguraldiagatik. Hori delata, usta berriko mahats mordoak upategira eramateko irrikan daude. Guretzat ziurgabetasun eta urduritasun egunak dira. Baina itxaron beharra dago mahatsa puntu-puntuan egon arte. Beraz, hor gaude. Hasi bai, hasi ez. Eguraldiaren iragarpenei begira, ea ez duen euririk gehiago egiten eta ondo umotzen den. Egia esan badugu gogoa hasteko. La verdad que tenemos ganas. Goizak hotz irtetea eskertzen dute orain. Horrek hartzidura moteldu egiten du ardoen mesederako. Sí que es bueno el frío para la uva porque... Mahats bilketaren garaian, hotza ona da mahatsarentzat. Upategian hotz sartzen delako. Eta horri esker, astiroago hartzitzen da.
Gaur egun upategiak hotz ekipoekin prestatuta daude, baina matxa biltzeko goizean freskoa egitea da onena. Horrela, matxa hotz biltzen dugu, mantsoago hartzitu dadin. Eta horrela, upategian lasaiago gaude. En bodega, no hay problemas. Bello Berganzok mahasti guztiak ditu 500 eta 700 metro bitarteko altueran. Mahasti gazteak eta urtetsuak konbinatzen ditu. Angelak merkaturatzen dituzten erreferentziak aurkeztu dizkigu. Nosotros elaboramos 2 blancos. Guk 2 ardo zuri egiten ditugu. Zuri bat oso freskoa, 100% biura. Eta beste zuri bat barrikan hartzitua. Ekoizpena mugatua da. 80 urtetik gorako mahastietatik baitator. Mahasti horien aukeraketa bat egiten dugu. Eta ara, senideak bakarrik joaten gara matxa biltzera. Aita, osabai zebak eta ni. Y hacemos selección en viñedo. 1000 kilo bakarrik egiten ditugu. Después hacemos... Bestalde, garnatxa arrosa bat erabiltzen dugu. Eta beste 2 ardo ere egiten ditugu baratze karbonikoz. Gehien egiten duguna da. Ardo ondu bat ere egiten dugu Graziano, Tempranillo eta biurarekin. Eta ekoizpen guztia eskuz egiten dugu traktore txikiekin. Tractores pequeños. Handik kilometro gutxira, Guardiako Eguren Ugarte upategian buru belarri ari dira mahatsa biltzen. Gaur egun, familiaren 7. belaunaldia arduratzen da upategiaz. Instalazio hauek aurreko mendean ireki zituzten 80ko hamarkadan. Lursail handi eta txukun honetan mahats zuria biltzen ari dira. Partzelaren ertzetan dago eta datozen egunetan mahats beltza bilduko dute. Guztira 105 hektarea erabiltzen dituzte. Jose Miguel Mendoza, Eguren Ugarteko mahasti zaintza burua da. Mahats mordo bat eskuan hartu eta beraren urre kolorea nabarmendu du. Mahasti hau biura motakoa da. Errioxa jatorri izenean barietaterik zaharrena da. Hona hemen 500-600 gramoko luku bat. Ikusten dugunez, eguzkitan dagoen aldeak urre kolore hau hartzeko joera du. Horrek esan nahi du zuzen heltzen ari dela, eta gauzak aurrera doazela. Hemen luku txikixiago bat daukagu eta gauza bera ikusten dugu. Eguzkiak jotzen duen aldea gehixeago urreztatzeko joera du. Adorarse un poco más. Urtea, Arabako Errioxa osoan bezala oso korapilatxua izan da. Hemen, uzta urria izango da, baina kalitate handiko mahats mordoekin. Urtea, arazotsua izan da pluviometriagatik. Euriteak ugariak izan baitira udaberrian. Eta horrek arazoren bat eman digu. Gauzak konpontzen joan bagara ere. Gauta egun erne ibili gara, eta kalitate honeko fruitu bat lortu dugu. Ez da perfektua, hori ez baita inoiz lortzen. Hori bai, kantitate gutxiago bildu dugu. Nola nahi ere, guk kalitatea nahi dugu, gero upategian ardo onak egin ahal izateko. Eguren Ugarterentzat oso garrantzitsua da mahatsa upategira azkar eramatea. Lursail gehienak upategitik hurbil daude, horri esker mahatsa biltzen dutenetik upategira eramaten duten arte, minutu gutxi igarotzen dira. Lukua moztu orduko, mahatsa erdoiltzen hasten da. Beraz, funtsezkoa da upategia hurbil egotea. Hori delata, gure mahastirik gehienak upategiaren ondoko magal batean ditugu. Horrela, 5-10 minutuan, ibilgailuak baskulan daude. Jarraian toberan, eta hortik depositura. Hala ere, atorra bikoitzeko tangak dituzte, ardoa prestatzeko hotz baldintzak hobetzen dituztenak. Aurten egin dugun inbertsioari jarraipena emango diogu. Emaitza bikaina eman baitigu.
Tangetan atorra bikoitza instalatu dugu. Izan ere, klimaldaketaren ondorioz, mahats bilketan temperatura nahiko altua izaten baita, eta fritua gehiegi berotzen da. Tangetan atorra bikoitza jarrita, zera lortu nahi dugu. Fritua iristen denean, egoki deritzogun temperaturara jaistea. Mahats ondoen artean uzten duten tarteari esker, traktorea ildo guztietan sar daiteke. Horrela, mahats bilketaz gain urte osoko lanak egitea errazagoa da. Eguren ugarten, barietate gehiago erabiltzen hasi dira ardo zuriak prestatzeko. Merkatuaren joerak barietate zuriekin lan egitera bultzatzen gaitu. Eta biuraz gain, barietate berrien aldeko apustua egiten ari gara. Gure ardo zuriei, hau da, ditugun 7 ardo zurien erreferentziei ukitu esklusiboagoak emateko. Chardonnay, Sauvignon Blanc edota Garnatxa zuria. Orain Maturana zuria landatu dugu. Gainera malbasia pixka bat badugu eta poliki-poliki gauza berriekin saiatzen ari gara. Lur sail honetan ikus dezakegunez, betikoekin konformatu beharrean berrikuntzak egiteko prest daude. Zehazki esan da, aurten Maturana barietate zuria landatu dute. La variedad Maturana blanca. Maturana zuria duzue barietate hau. Barietate bakarreko ardoren bat egiteko erabiliko dugu, baita beste ardo batzuei laguntzeko ere. Ardoen sendotasunari eta aromari dagokionez oso ondo etorriko zaieta. Etorkizuna horrelako barietateetan dago nik uste. Gauza desberdinak egin behar dira. Eguren ugarten behintzat tala uste dut. Behin upategian, tobera ikusi dugu. Merkatuan jartzen dituzten 20 ardo baino gehiago egiteko prozesua bertatik abiatzen da. Ekoizpenaren erdia kanpora doa. Zein ardo egin nahi dugun, zuztarrak tobera honetara bota ditzakegu. Beratze karbonikoz ere ardoak egiten ditugu. Mahatxaleak osorik gordetzen diren biltegi batera doaz zuzenean. Enologiak hainbat tresnak jartzen dizkigu eskura mahatxarekin lan egiteko eta azken produktua definitzeko. Ardoa pardun batzuk ere egiten ari gara eta oso pozik gaude. Beti ari gara berritzen eta gauza desberdinak egiten. Jarraitu beharreko bidea hori da, nik uste. Mahatxa upategira iristen denean, lasaitasun handia da. Lasaitasuna, jakina. Asteburu euritsua izan dugu, eta zeruari begira bizi gara. Mahatxa hemen dugunean, lasaitu egiten gara. Badakigu ze graduazio duen, nolako ekoizpena den, eta dena daukagu kontrolpean. Orain arte ziurgabeagoa zen, baina une horretatik aurrera gure esku dago, gure jakitearen eta trebeziaren esku dago. Arabako ardoak Txakolina eta Arabar Errioxa uzta berria prestatzen ari dira. Barietate ezberdinetako kalitate handiko ardoak izango dira guztiak, lurralde honen nortasuna osatzen dutenak.